hezkuntza eremuan lanean gabiltzan asko, ba, irakasleek, zaintzaileek eta bestek, ba, askotan nahi gabe, eta hau azpimarratzen dut, hemen leno berak esaten zuen moduan, inori ez diogu erruarik botako, gauza da oso errotuta dauzkagula, ba, zenbait balio, uste, ohitura eta antzeko sexistak direnak, eta nahi gabe, ba, askotan guk uste, balio, bueno, generoarekin zerikusia duten uste, balio, ohitura eta abar sexista horiek, ba, transmititu egiten ditugula gure jokabidearen bitartez. Orduan,